Pello Reparaz naiz, musikaria, eta eszenatokiz eszenatoki munduko 11 toki ezagutu dut. Toki horietan guztietan euskaldun asko topatu ditut. Batzuk hemengoak eta beste batzuk atzerrikoak. Bitxia da, batzuk euskara eramaten dugu munduan barna eta beste batzuk euskarara datoz munduko edozein zokotatik. Izan ere, geografia mapetan baino, mugak ez ote daude geure buruan. Hauxe da Euskalonski, mugarik gabeko euskaldunak munduan. Kaixo Euskalonskiok, Brusela entzun eta zer datorkizue burura. Europako erakundeak, ezta? Gaur beste Brusela bat ezagutuko dugu. Audrey Hepburnena. Hemen etxe honetan jaiozan Audrey Hepburn aktoresa. Muskuluena Ni irakaslea naiz, eta munduko txisontzirik, nola esan, oparoenarena. Ai, Brusela, zein burokratiko ikusten zaituen munduak, eta zein ezberdina zaren. Nik euskaraz, zik zaratikaz. Iun Navarra, benetan, iara. Gora maitasuna! Gora! Arratz eri, 8 eri. Bururik ez duenak, hankak ibilil behar. Jende zuen hizkutza. Gran Palacetik gertu hain zuzen, hasiko dugu geure bisita, Mikel Igartuarekin. Maskuri jario etengabea daukan norbait ezagutaraziko omen digu. Kaixo, Mikel, zer modu? Epa, ondo Ongi? zu? Bai. Ardo terkinaz, eguraldiak askarzan behar dagi. Bai, ez da? Beti hola da? Oze? Ba ez, gaur goizian sekulako giroa zegoen. Bai. Eta sekulako beroa, baina oin zu etorri zarela Euskal Herritik ekarri duzu euria, itxura denez. Bai, ez? Bai. Sakanatik zuzenean, Mordorretik Bruselasera eta hemen euria. Tipikoa, ez? Niri Bruselas esaten diatenean, Brusela, burua datorki dana, irudi hau da. Bai, hau da, esango nuke, simbolo nagusiena, ez, Bruselan. Manenke Pis izeneko estatua da, eta irudikatzen du ume txiki bat txixeginez, ikusten duzu moduan. Historiak dio, nik berez, kondaira bat baino gehiago entzun ditut, baina ezagunenak dio, hemen ez dakite, inbasioren bat egon zela Bruselan, eta etxaiek bombak edo jarri zituztela kalean, eta ume txiki batek txixeginez itzali zituela bombak. Eta orduan ume horri... Beraen omenez, egin dute hau, bai, hori egiteko jarri zuten iturrian. Baina hau berez hemen dagoena ez da originala, estatu originala. Estatu originala hemen atzeko museo baten dago gordeta. Ah, bai, Zergatik aldatu zuten? Ze, itxura danez, jendea askotan saiatu da estatua lapurtzen, edo, Bai, eskura dago, ez? Ez dago oso... Oso eskura dago, hori. Edo zein mozkor etortzen bada egunen baten hemen, erreza da hartzen, baina, esan bezala, hau ez da originala. Gainera nik telebistan ikusi izan dut, mozorrotu ere egiten dutela, ez da? Bai, hala da. Gainera, gehienetan mozorrotuta egoten da. Nik gutxitan ikusi dut, hola biluzik orain dagoen moduan. Gainera, behin, erakutziko dizugu gainera mobilian, atletikeko uniformeari jarri zioten begira. Atletikekoa? Bai. Jo, bizkaitarrak hemen. Bizkaitarra jotasua baita Bizkaitik kanpora ere. Tira. Eta hori kendu egiten dute gero, esan dute... Bai, ez nik uste dut, egun batez, edo, asko jota aste betez lagatzen dute... Txapela eta guzti, Txapela eta guzti, bai. Uniforme osoa. Zu atletikekoa, ez zara, ez? Ez naiz futbolozalea, baina, realzalea naizela esango du, bestela ez dirat... Izatekotan, realzalea. Nik ere izatekotan osasuna zalea esan behar nuke, eraz? Vale, ados. No dago jakitea. Bai. Aizu, Mikel, ez dizu galdetu orain arte, zertan ari zara zu hemen, horrelako hiri batean? Egiten dut lan Europar Batzordean. Europar Batzordeko interpretazio zerbitzuan. Edu nintzen Bruselara, gutxi gora bera oindala 2 urte eta erdi, eta ordutik hemen nago. Izen potentea du horrek, ez? Bai, izen potentea, bai. Badakizun moduan, Europar Batasuneko erakunde publikoak hemen daude, batzuk behintzat Bruselan. Eta nik egiten dut lan, esan bezala, interpretazio zerbitzuan. Interpretazioa da... Interpretazio lanak egiten dituzuzuk zuzenki? Ez, berez nik interpretazio ikasi nuen, baina, momentuan bulegoan nago, interpretazio zerbitzua koordinatzen edo. Eta orain hemen? Eta orain hemen, bai. Pozik? Oso gustora, bai. Oso hiri atsegina da, ez da handiegia, baina, denetik dago, aspertzerik ez dago hemen, oso ingurune nazioartekoa, ez? Ona, erakutsi daztu gehiago ba. Goaz, bai? Aizu, patata frijitu saia dago hemen edo nire paranoia da, zer rollo? Ez. Hor dago erdiguneko patata frijitu dendarik ezagunena, bai. Eta
Tipikoa da, hemen French fries jatea, Belgikan? Bai, tipikoa da. Bai. Eta izena inglesez French fries baldin badabe, jatorria Belgikakoa da, Itxura denez, Amerikarak etorri zidanean Belgikara. Aha. Claro, hemen frantsesez hitz egiten da, orduan ikusi zuten frantsesa zeukala izena, eta uste zuten frantsesa zela Izen hori jarri zioten produktua, eta... baina berez Belgikakoa. Horrein mundu mailan meritoa frantsesek. Hori da, beti bezala, baina bueno. Bueno, aizu, hartuko dituko batzuk? Bai, guazen. Belgikako patata batzuk? Hori da. Ma silhouette, c'est une fille, jour de fête nationale. Ronflante comme une escadrille qui domine mon moral. Je la regarde, me sourire, je baisse la garde. Lare hau, txapelketa bat balitz, Nafarra irabazle, Bukatu dut espaldi, Berbetan nagota. yes. Berbata jamatera ezin. Hori izango, zer da, azaldu da zu, ederra benetan, plaza hau. Bai, hala da. Hau da Grand Plaz, Bruselako plaza nagusia. Alde horretan ezkerretara, erekin gris hori, eta museo bat. Museo horretan dago, lehen ikusi dugun maneken pisan... Benetazkoa, eta jantzi desberdinen bilduma behor dago. Atletikekoa ere horrez? Ba, ez dakit egia esan, baina... Behar bada, ez dakit seguro. Eta horren parean udaletxea. Bruselako udaletxea? Bruselako udaletxea, bai. Oso polita, nik uste dute hau, bai. Turisten erakargarri nagusia, esango nuke gara, bai. Bazkaltzeko orduan, Bruselako auzorik zaharrenetako batean lotu gara Lovainako Unibertsitatean doktoradutza egiten ari den Maria Monterorekin. Lasartearra da, baina hainbat urte daramatza hemen. Kaixo, Maria! Apa, kaixo, ondo. Ongi? Bai. Bai. Oso ondo, gure avionekin, oso ondo. Bai, ezin gara kexatu, Ez. Ez da bat ere txarra. Zer, non gelditu gara? Azaldu dira, auzo... Bai, hau San Gil auzoa da, eta San Gil plazan edo merkatuan gaude. Eta hemen terraza pila bat daude, lagunekin gehatzeko zerbait hartzeko. Giro politia, ez? Giro politia, bai. Aizu, Maria, txokolatea oso tipikoa da, patata frijitua jan ditugu, baina zure laguntza behar izango du zerbait, bertako zerbait, berezia den zerbait eskatzeko, ze egia esan ez dut ideia handirik. Ba, berba, behitu, hemen dakau quiche du jour, nahiko tipikoa da, ez da, patata frijitua bezain tipikoa, baina asko jaten dute. Quiche. Bai. Du jour ze esan nahi dut, Egunekoa, bai. Egunero ezberdina, ze bai, hori da, ez dakit zeukiko dute, batzutan berdurekin sorpresa. Edo, bai, sorpresa. Bai? Bai. Babi eskatu ditugu. Probatzen Oso ondo. pozik. Bai. Adibidez, quiche hau flamenkoz eskatu nahi badugu, esan beharko genuke. Adibidez, ikwil en quiche van de dag. Ikwil, inglesez, ikwil en quiche van de dag. En quiche van de dag. Quiche van de dag. Van de dag. Ados. Ikwil en quiche van de dag. Ikwil en quiche van de dag. Primeran, oso ondo. Excuse me, sorry. Bonjour. Ikwil en quiche van de dag. Danke wel. Danke. Bueno, nahi kondo, ez? Bai, primeran, bai. Ulertu izu, hori da garantzitsuna, Bai, ondo. Danke wel, merci. Danke. Merci. Eitu? Ondo. Pinta hona du honek. Ze, olako esperen zenun edo nolako esperen zenun? Hombre, ez da izerrati nuen hojaldre moduko bat buruan, baina... Berez, da ondila, baina tarda bezala zatitzen dute. Pila bat eta bezala. Bai. Eta ustet, bacon eta txampiñoiak ditu, ez dakit, naho seguro. Berdina dira, ez biak, bai. Nire seguro. Ondo, nire gustatuko zait, seguro. Dena gustatzen zait, así que... Primeran. Honegin? Honegin, bai. Venga, probatu duzako, zenaz. Mariarekin bazkaltzen ari naizela, ara non jakin dudan bere ordu libreetan bruseldarrei euskara irakasteko afizioa daukala. Euskalonskiak barra ezagutuko ditu, seguru. Ikasle asko dituzu? Ba, nire taldian lau daude, baina gero beste 8 bat ikasle daude beste niveletan, beste irakasleakin. Eta ze perfiletakoak dira lauak esan dute? Ba, pixka denetika, baina gehienetan dia jendia euskera edo Euskal Herrin
lotura mandakenak edo. Ez dira, batzu badaude, igual belgak eta Euskal Herria gustatzen zaie eta... Interes bat dutenak, ez? Eta... Pixkaten etikan. Ongi asmatu dugu, Belgiar euskalonskiak ezagutzen ditu Mariak. Eta haiek ezagutzeko aukera eskaini dit Bruselako Euskaletxean. Beitu ba, hemen... Nota bereaz. Hemen da Euskaletxea. Hala. Pasa, tarri. Bruselako Euskaletxeko zuzendaria. Kaixo, Josu, plazerra, ni pello. Hau da Javier. Xavier. Bueno, Xavier, bai. Kaixo. Kaixo. Plazerra. Ni Madrilgoa naiz, baina 30 urte daramatzat hemen Bruselan. Eta zerratik ikasi duzuk euskaraz? Euskara ikasten ari naiz, hizkuntzak gustatzen zaizkitelako, eta euskara asko gustatzen zait. Maritxu Maritxu, eta Mariluz. eskerrik ez plazerra. Euskara putzu sakon eta ilun bat zen. Euskara putzu sakon eta ilun bat zen. Eta zuek denok urgazi bat atera zenuten handik nekez. Eta zuek denok urgazi bat atera zenuten handik nekez. Zuek, oso ondo. Ederra, ederra. Bruselan bizi den paristarra ezagutuko dugu. Euskalonski petoa. Paul Herman. Zu, Parisen jaio zinen, gero tarte txiki batez Berlinen bizi eta Bruselasera etorri zinen. Parisen jaio nintzen eta bizi, 20 urte arte, 21, 22, hola. Eta etorri nintzen Belgika ikastea, zine eskola batea. Zinema egitera, Parisetik irten eta Bruselara jo. Zergatik hori? Zer ematen dizu Bruselak, Parisek ematen ez dizuna? Paris zineako hiri oso handia da, oso garrantzitsua, eta eskolak ikasteko badozte. Orduan petatzen nuen oso zaila da zala eta agian ni ez nintzela sartuko eskola haietan. Alperra naiz, eta... Alperra zara? Bai. Horregatik da, beraz. Baina usteet, Oain usteet ere beste aldetik han bizi nintzen eta usteet gurasoen etxetik alde egin nahi nun eta Parisen ikasi baldin badu hor biltuko nintzen. Eta Brusela etortzea, Brusela zare, baina Belgikara hori ematen zidan ere. Arrazoi bat baino gehiago zenituen horrestaldian behintzat, hori ez duen ezaten orduan. Orain behintzat badakizu horrela zen. Eta zer egiten duzuzuk zineman azkenan zure lan ez dela esan duzu? Zein da zure papera hor? Ni naiz kamarari, kamara ekipoan egiten dut. Izan daiteke kamara heldu eta ibideak egin, baina baita ere enfokea, asistente kamara eta holako gauzak. Eta pelikuletan parte hartzen duzu edo bideoklipetan edo... Bueno, egia izan, oain nahi naiz zuzendatzen bere lehenengo bakarra izango da. Bakarra izango da? Ba, ikusiko dugu, baina proiektu bat eta gero beste bat. Bai, dokumental bat. Zeri buruzkoa da? Maitasuna. Maitasunari buruzko dokumental bat? Bai. Zuzentzen ari zara? Bai. Maitasuna beraz, zer da maitasuna zuretzat? Maitasuna etzat izango ditzake mundua heltzen duen energia. Bestera dena alde batetik da bestea jungo den, baina energia bat, dakigun bezala atomoak eta energia bat dauzkatela, da hor zerbait dena... Batzen duena edo... Bai, batzen duena, hori da. Hemen daukazu programa. Ega zer da konta?
Beira, pena, atzo zeon Show People, de King Vidor. Sautzen duzu hori? King Vidor da zuzendari amerikano bat, aspaldikoa. Hemen zindimutua da honean, etortzen da pertsona bat pianoa jotzea zuzenean. Atzo zan, pena da. Bai, holakorik ez du sekula ikusi, horrek interesgarri izan behar du, ez? Oso polita, oso polita da. Bai, zuzenean ikusten ditu irudiak eta pianoa ere improvisatzen du, ilustea. Improvisatzen dute asko. Ez eta barrutik ikusi dezakegu zinematek? Bazen. Bai? Ego. Ilusioa eta magia dira zinema, eta zinema mutuaren unibertsoan sartze hutsak zirrara berezia eragiten dit. Batzuetan denboraren makina bat izatea gustatuko litzaidake. Zuei ez? Ez ala gerra, ez? Bai, oso. Areto politia. Bueno. Jarriko digute filmine bat, eraz? Erlojo astu zai, baina... Erlojura begira eta erlojurik gabe hori bai. Bizitza. Begira, holaxe azaldu nintzen Txirrindiri eta Txiribitonen programan txikitan. Txirrindiri eta Txiribitonen programan azaldu zinen txikitan? Bai. Orduan zu izar bat zinen, super izar bat izatea da hori, Erlojua astutzen, bai, nola izan zen hori? Hori da, Txirrindiri eta Txiribitonen programak garatzen dute zutenean, publikoa zeukaten. Eta orduan mirri azaldu zen, eta izo ordu da. Eta nien bait zen nion, erlojua astu entzait. Nun, etxean, eta nun da zure etxea? Parisen. Nola Parisen? Txetan naizea, eta orduan ere ize bat kontatu zion, nola frantzesa naizen, Parisen jaioa, eta baina euskeraz nola egiten duten. Eta erabaki zuten programa bat, Polekin laguna, Parisko laguna, eta nola kantatzen zuten Paristik natorren, artista bat naiz ni, eta hola. Ezu piano eta guzti. Politia hori, politia izan behar du horrek. Esan dizuten bezala, hemen zinemutua da honean, etortzen da norbait jotzea. Eta dena prest du, ez? Pelikula hori ezagutzen du edo ikusten du aldi berean? Bai, usteet askotan ikusi dute pelikularen bizi, baina batzutan ez. Baina ez daukate partitura o ezerrez. Beratzen dute pelikula eta jotzen dute. Eta horren baiten, ez? Hori ariketa kuriosoa da, Hola izaten zen ere garai hortan, aspaldiko. Zaituko gara, ingo dugu pixko bat? Nik ez dut jotzen. Ez? Ez ni pianista naiz, baina zerbait jotzeko, mazile bat egiteko, ez? Nik ez dut jotzen. Ja, Txiko zaitut eta nik behiratuko da pelikula. Albistegietatik ezagutzen ditugu Europar Parlamentuko diputatuak, baina gutxitan ikusten ditugu kameretatik aparte bizi diren bertako langileak. Guk horietako bat ezagutuko dugu, Olga. Gure taldea da Aliantza Libre Europea, gure taldearentzako hizkuntzarena oso garrantzitsua da. Europar Batasunean 24 hizkuntz ofizial daude, eta Espainetik adibidez bada bakarrik gaztelera. Eta gure aldarrikapena beti da konstituzioetan onartuta dauden hizkuntzak ere erabili izatea hemen, bai Europako Parlamentuan, bai Europar Batasunean orokorrean, batzordean eta... Espainiar estatuan ofizialak diren hizkuntza guztiak ez daude hemen ofizialki... Ez, hemen ezin dira erabili ama hizkuntza euskera daukanak, ezin du parlamentuan interbentzioa euskaraz egin.
O Berlin, diputatu Galiziako diputatua daukagu, eta Berlin beak ezin du. Batzutan aukeratzen du portugues ezitea, kasu hortan. Egin dezake portugesez, erderaz beharrean portugesez. Bai. Bakoitza egin dezake nahi duen hizkuntzan. Gure diputatu batzuk batzutan ingles eziten dute, plenarioan edo frantsesez, edo erderaz, bai, noski, eta hor saiatzen gara porroka egiten. Aizu Olga, noiz irten zinen zu Tolosatik? Bida, 97an ustez izan zala, ni neon kooperatiba baten lanean, eskaini zidaten kooperatiban sartzea, eta momentu hortan erabaki nuen aldeitea, eta, estatu batutara jo nintzen. 7 urtetan ibili nintzen bertan, irakasle moduan, oso gustora, eta orain dela 5 urte, jatu nintzen honea. Aventura bada hori, Igual egia esan nire kontuatzen, baina igual kanpotik bai, ematen du bai. Zergatik, nola hartu zen uzek erabaki? Hori ze, erabaki ausarta da, igual ez dakit zuretzatu horretan izango zen, baina kanpotik ikusita, erabaki ausarta da. Lan finko bat izateko aukera izan, eta beste ezer, finkoa ezten ezer izan gabe, erabaki hori hartzea. Argi naukan ez nula bizitza osoa pasan nahi enpresa baten, iruditzen zaiten ez zala errexare ez momentu hortan, han beste lan interesgarri bat aurkitzea, eta esan nu, bueno, junigo naiz, eta ikusiko da, gertatzen den. Orain, urte batzuk pasa direla, esan daiteke pozik zaudela erabaki horrekin. Bai, nahi bizitza aldatu egin zitzaiten. Alde batetik, Euskal Herritik ere gertugo sentitzen nahi zoain. Bere garaian jonitzanen ere. Euskal Herrian zeundenean, baino gertuago orain? Bai, netzako azkenen bizitza honetan gehien gustatzen zaitena da, nun baitea jun da bertako kultura disfrutatu. Eta ni Euskadinen ez nun hori egiten, baizik eta, bueno, neon, bertan neon, nire kultura zan, nire txea zan, da jazta. Baina nik baloratu dut gero, ez? Eta nik gerturatu naiz gero gure tradiziotara eta gure kulturara gero indet aurrera pauso hori. Euskal Herria kanpotik ikusi behar izan duzu, Euskal Herria bera baloratzeko. Bai. Bide, hemen etxe honetan jaio zen Audrey Hepburn aktoresa, 29. Hemen? Bai. Bruselasen? Bai, Bruselasen. Amerikara zela uste nuen? Jende asko gala pentsatzen du, eta nik ere gala pentsatzen du, baina, bueno, ikusten duzu hor plaka dago, eta gero ez dakitzen bat urte botako zituen hemen, nun harrapatuko zuen munduko bigarren gerrateak, baina, bueno, hemen jaio zen. Jende asko tortzen da grafik gertatze honea. Bueno, guda baino lehen behintzat, etxe txukuna zuen. Bai, etxeak itxura hona dauka, bai. Audrey Hepburn hemen jaio zenaren albisteak harritu gaitu. Hemendik Hollywoodera abiatu zen, eta han betikotuta geratu zen. Nire atzeko atomiumak kontrako bidea egin zuen. Ameriketarik etorri zen eta hemen geratu da. Garai bateko ikur bilakaturik. Trenez eta oinez jende mordoa ikusten dugu Bruselatik. Auto gutxi bazterretan. Autoaren gainbera hasia da hemen, dirudienez. Honetaz jarduteko Bruselako garaipenaren arkuaren alboan dagoen automuseora jo dugu. Han, Xavier Carrera topatuko dugu, autoingeniaria. Egia esan behar badizut, nik ez dut sekula izan interesik. Izan ez zure kontrakoa erabat. Baina orain elektrikoen asunto honekin, interesa piztu zait pixka bat. Nola ikusten duzu hori, elektrikoragoaz, erabat, ez? Inorrek ez daka erantzun nagoen, ez dakanik kristalesko bolarik. Elektrikoak ere energia nunbait generatu behar da, horrek ere kontaminez egiten du. Puntua da, hibrido elektrikoekin, sensible gogan dan tokian gutxigo kontaminatzen dezuna. Elektrizitatea egiteko kontaminatu dezu nunbait, baina gero hirien erabiko dezu eta hor jendiak ez du arnastuko. Gainera nire arloa, nire esparrua dinamika da, eta konforta ere bai. Baina ez propulsioa eta energia kontuak. Konforta garrantzitsua izango da, zeren eta hemendik eta 10-15 urtera gehientsuenak eramanak izango geha, ez dugu gidatuko. Zu atzeraka begira jongo zea, autobusean bezala, orduan konforta ere bai lantzen dugu arlo horretan. Eta eraberean kotxeak eta demonizatu eta hain kotxea, akaso Euskal Herrian ez geha kontu batzen, asko handikan kotxea da lehen izaten zen eredu reputazio berdina daka, baina hiritan eta munduan mobilitate kontuak aldatzen ari dira. Jende gaztiak jaztiu kotxean nahi,
Ja, mobilitate modeluak, ereduak, autonomous driving edo, bere kasa joten dian kotxeekin eta guztiz aldatuko dela jakina da. Noa jongo gehan zehazki, handikan ez dakigu. Eta beste kontua da, poluzio eta energia kontua, ez da, ikusten adibidez, kotxe elektrikoak edo beste energia mota batekin proposatzen dianak. Ez espaldi gustatzen zizkizu zuri autoak? Espaldi, jaio nintzenetik guztet, beste ekedenak ala burun, ez da? Orduan, pizkat txikitako pasilloak aztaki noiz arte, baina mantentzen ditugu. Ingenieritza alorrontara nola sartu zinen? Oso arginakan, zein nahi nun. Esaten diatenez, beste ekenu marrazten eta beste ekenu nahi nun. Pasiba. Pizkat itxilla, baina, bueno, jarraitu du. Asko ikusten ditut, nik ikusi izan ditut gaztetan eta txikitan pasio horrekin, baina ez dutenak lortu horren inguruan aritu eta... Ez dakit errez eta ez dakate guztientzako, baina nahi ala sortatu zait. Zure ametsa bete dezula esan dezakegu? Ametsa, bueno, partzialki bai, baina umetan dezkazun ametsak, gero, errealitatea desberdina da, ez da, eta esaten ez, kasel herrero kutxio palo. Ez dakit euskal esaten da. Eta ez esan nahi duz horrekin? Adibidez, umea zanean, dakizkizu kotxien eta karakteristika guztik, presio guztik, ez dakitzen peseta bat tolerantzi gutxikin, gero industrian zaude eta dana dia gatzaiz importa. Aldatu egiten da hori, ez? Ikusten zu, industria bat dela, eta romantizismo hori kaso... Galtzen da, ez? Galtzen da, eta zuzea dela, beste engranaje bat industria. Denbora asko daramazu hemen, Bruselan? 3 etapa desberdina izan dira, eta 12 urte totalian, baina etapa desberdinetan. Aizu, zer da honena eta txarrena aldi berean zuretzat hiri honetan? Topikoari bultatuz, Europako hiriburua izanik oso ondo konektatu dago, eta jende eta esparru internazional asko jorratzeko aukera dakazu. Hoi interesatzen baizaizu, kaso mendipuntan edo bizita, hoi itaizu interesatzen, ez da. Arazo bak dazkazu ere bai, gauian hemengo zerbeza bat hartu eta problema guztik, arazo guztik azte zaizkizu, hoi oso ondo dago. Konparatzen, hoi da medizina hobena da. Bai, ez da. Eta txarrena, pixkat gaso jendeak kostatzen zaio sinistia Euskal Herrin, baina hemen gauzak ez dutela oso ondo funtzionatzen. Hemen egiten dira arauak Europa guztirako, baina herrialde honetan, araudiak eta dira desastre bat. Baina arazo politikoa daude. Haze sorpresa, Bai, nintzako bintzatez. Gaina, ni aurreko etapa Japonen ondo nintzen, Japonian, eta dana badakizu ekstremora ondo funtzionatzen duela, ez ondo edo esan dan bezala, ez da prometitu bezala. Hemen, ikusi dezue, pixka prometitu, baina gero ez dira betetzen edo aitzakiak edo negoziatu behar da, eta pixka mentalitate japoniarra edo euskalduna pixkat karratua izan da, ingenieria ez dakiz eto. Baina kostatzen zait, seriotasun falta honekin ibiltzea, ez da? Gero nahiko zikina da ere bai, bizikalitatea ez da intxarra, naiz eta noski, herriminak eta handakagoenak, dakazuenak, faltan bota batzuetan, ez da. Zakaguna, esan ezakazu, ez? Bai, lego astean du nintzen, baina... Aurreko astean nintzen zinen? Bai, oporretan du nintzen, eta konturatzea gauza batzuk, disfrutatzeko daudela, ez da? Asko joaten zara? Aldetenean, ez, oporrak dazko nian, umiak eramateko, joten ez guztian, ez da, 3 aldiz edo. Euskal Etxean utzi genuen Josu eta bere abesbatza. Baina harekin hitz aspertutxoa egiteko gogoz geratu nintzen haren historioa pixka bat hobe ezagutzeko. Peio, hemen Euskal Etxeko osoan gaude, eta hau da atea, zahar atea, hemen Bruselan 4 atea dira. 4 atea daude Bruselan. Eta hau da zahar atea, Erriasako atea. Arresiko ate bat? Erresiko bat. Zema dira, asko dira? Bruselan 4 esan duzu, ez da? 4, orain 4, eta Olentzero eguna, hemen, joango,
joango gara, Olentzero, ni Olentzero naiz, Zu izango zara Olentzero? Baina ez esan mutilei, Hori. Ni Olentzero Hori naiz, gorreko dugu, hori gorreko beltza naiz, eta hemen kantatu dugu, eta jende asko pozik dira. Aizu Josu, okerrez banaiz, 1949an jaio zinen Belgikan. Eta zergatik egiten duzu euskaraz, zergatik ikasi duzu euskaraz? Bueno, nire amatxo, Garbine, amantegi, hemen bizi zen. Ez inorekin hitz egiten, hemen. Ez zuen inorekin hitz egiten. Eta ez ahaztu euskara. Eta gero, ni euskaraz hitz egiten, ikasten dut. Baina berak erakutsi zizun, edo zuk ikasi duzu gero? Nik ikasi du. Zuk ikasi behar izan duzu, beranduago, ez? Bai. Eta erraza da? Bueno, erraza da. Erraza da, hemen ez da posible egunero hitz egiten. Eta, bueno, gu astero joango gara Euskal Etxean ikastea, euskara ikastea. Eta baina, ez da erraza, zaila da, baina, animatu dugu. Bai, ez? Bai. Ilusioarekin bintzat eta... Bai. Eta ni tenor naiz, korala, eta euskara abestiak abesten dugu. Koralean euskal abesti mitikoak abesten dituzue? Bai. Horrek ere laguntzen du euskara ikasten? Bai, hori da. Tradizionala abestiak. Aizu, eta klasetara joateaz gain, eta koralean aritzeaz gain, zuzendaria zara Euskal Etxean? Bai, apirilatik. Apirilatik hasita ez zuzendaria zara? Bai. Eta hori? Ni Josu Agirre naiz, eta ni ez naiz lehendakari Jose Antonio Agirre, baina lehendakari Josu Agirre. Bueno, esan dugu hemen. Ona, historikoa hori, Historikoa zu. Bueno, Euskalia txikia da, berogei eta 10 bazkide gara, eta esan dut, astero, joaten gara Euskal Etxean abestiak. Josu, zer izara, zergatik zadezu hemen? Zergatik jaio zinen hemen zuzenean? Hemen, Zaldu pixka bat historia. Badakizu Gernikako bombardea. Bombardaketa, eta gero nire amatxo, Garbine, nire aitatxo, 1917etan etorri ziren Belgikara, Eta, hemen Euskaldun asko refugiatuak ziren, Euskaldun asko hemen errefugiatu ziren? Bai, asko. Eta gero nire amatxo itzuli zen Bizkaiara 1919. 1919an, 2 urte beranduago Bizkaiara buelta. Bai. Eta nire aita ez, debekatut da. Politika arrazoia. Etzen oso frankista orduan aita? Eta nire ama ez. Amare ez. Eta hemen dago, orain. Eta nire aita 7 anai arrebak ditu. Eta gero hemen, eta elkar, 5 edo 7 edo 9 seme-alabak ditut. Eta hemen gure familia jaia, urtero, 240 pertsona inguru elkartzen zarete hor? Bai. Eta, hau da, euskaldunak, flamenkoak, frantsesak eta denak. Beraz, 1937an harrera ona egin zitzaien Euskal Herritik
iesi etorri zen errefuxiatuei hemen. Bai, hemen. Eta hor da oso importantea, gure Bruselako eskaletxean, errefuxiatu lagundu. Egungo errefuxiatuekin, Euskaletxeak beraz, nolabaiteko sensibilitate berezi bat garatu du, orduan gertatu zenagatik. Gure historia da importantea, baina gure historia delako. Bruselako Euskaletxeak beraz ez du historia ahazten. Bai. Here we go. Bai. The muscles. Up. Apa. Merci. Eskerrik asko. Thank you, merci. Bueno, eta kolpe hori zerratik eman dio, pa. Zerratik egin du hori? Ez dakit. Eta Brusela gente surrealista da. Bai, ez? Bai. Surrealista ze aspektutan? Bueno, Brusela jende surrealista da. Bueno, oso jatora dira. Umero asko. Humore asko dute, bai. Bai. Si has comprendido la política belga, es que te han explicado mal. Ez omen du zentzurik, ez? Oso eroa da. Nola esan duzu euskaraz hori? Ulertu baduzu, bai. Gaizki azaldu dizutelako da. Eso, hori da. Vale, Bueno. Kuriosoa, aizu. Bueno, patata fritua. Patata fritua. Ohitura da. Ohitura, tipikoa, ez? Tipikoa da. Eta hore. Eta hore. Muskulia, ok? Venga, ekin. Venga. Ona eta gero hartu eta ona, Ados. Ez da... Gero hartzeko hola. Zer, onak dira, no? Beraz, irekin. Hori. Bi irakaslea naiz, muskulia jateko. Jatea. Zer egiten ote dute geure parlamentariek ordu libreetan? Goi mailako klubetan elkartuko ote dira? Hori uste nuen, baina txoritxo batek kontatu dit astero kalearen erdian elkartzen direla parranda egiteko. Nia Acosta errenteriarrak sartuko gaitu giro horretan. Bai, gora Euskadi eta gora Belgika. Hoi da. Ara, jumua. Bai, nitxe. Bai, zor jaleba dago, kriston giroa dago hemen, ez? Kriston giroa. Eta parlamentariak, ostegunero, etortzen dira hemen poteo eitea. Bai, Mozkortzera, giroa badago eta gainera oso ondo jantzita ikusten dut jendea, ez? Bai, parlamentariak direlako, orokorrean, bai. Asko tortzen zara zu hona? Inoiz. Sekula? Bai, bakarrik gaur. Postureoan. Normalean, ni potea egiten dut nire lagun batzuekin San Nikolasen, eta haiek Perutik datozte. Lagun peruarrak dituzu. Hori egin etrantzat, San Nikolas izeneko, hori Iruñean badago, San Nikolas ere zonalde bat. Igual da pixka gehiago giro ontakoa, San Nikolas. Iruñean, bai. Euskaldun berria Dania, eta hizkuntzekiko jakin-mina handia dauka. Mundua eta beste kulturak ezagutzeko gogoak Indiara eraman zuen. Adibidez, jarri da zan gurua, ondo esateko irakasle bezala, eta momentu batean bere familiarekin baskaltzen ari ginean, eta Indian ritual asko dakate, ez? Eta momentu batean denok baskaltzen ari ginean, bere emakumea asko aserretu zen, eta ni harrituta geratu nintzen. Bere emaztea, bai. Eta nik ez nekin zedatik, eta galdetzen nuen, baina zer etatzen zaio, bapatian, hola, eta berak erantzuzidan, behitu nia, Indian, baskaltzen ari gareneak, gizonak eman behar diote zerbait jateko, ahoan. Emazteari, bai. Eta hori egiten dute amodioaren egintza bat bezala. Eta ez zion eman? Ez zion eman. Astu zitzaion orduan, Zu despistatu zenuen?
Itzaiten ari bai. Ba. Bai, inenean, eta hori, baina oso polita iruditzen zitzaidan. Kuriosoa, Bai, kuriosoa, eta bueno. Beiratu, ze ondo. Esertzen geha, hemen. Bai, polita dago, Ibar Leixeri. Bai. Ratatxoa bera ere. Apai. Zein da? Nik ez dut rekonozitzen, baina. Bai, Zer da, mi manera? Ba, ez. Zer da jotzen? Ba, oain aldatu du. Beste bat egin da. Bai. Polita dago, Bai. I've lived a life that's full. I traveled each and every highway. Formidable, formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. Oh bébé, oups, mademoiselle, je veux pas vous draguer. Promis, juré, je suis célibataire depuis hier, putain. Zineman utzi genuen Pol, ilusioen munduan. Baina bere pasioa handiena ez dago ilusioarekin lotuta, baizik eta espirituarekin. Ez duzu ulertu zer esan nahi dudan? Bueno, nik ere oso ongi ez. Tai chi berez, txino esan nahi du, tai oso handia, eta chi ez da energia, el chi, hori beste chi bat da. Tai chin da el supremo, el último, handiena. Handia. Hori da. Bait, tai chi da bizitza. Azuretzat, orduan mundua aldatzeko erabat izan daiteke tai chia? Bai. Bai? Seguro. Bai, ziur. Mundua aldatzen da, bakoitzak aldatzen dalako. Baina, zaila da explikatzea, hobe dezu, probatu, eta gero zuk esango da zuzen nolakoa da. Ni pozik. Jarriko gara atzean. Sartuko gara. Atzean jarriko gara disimulatzen, ez? Bakarrik segi besteak egiten dutenak, eta ni hemen txokoan jarriko nahi, zunere atzean nahi bezu, eta bakarrik segi. Osondo. Mazen? Osondo, bai. Kurioso asuntoa, ni relajatu naiz egia esan behar dizut, relajatu egin naiz. Ze mugimendu hauek zer badute zergaiti bat, zergaiti egiten dituzue batzuk lehendabizi gero beste batzuk, ez dakit? Tai chi da zuretzako gauza ona, eta ikasten dizu mugitzen, gure gorputza mugitzen den bezala, mugitzen, bai? Askotan egiten ditu gauza ez dakit organeilua nola egon eta bizkarra dentzako eta tai chirekin ikasten duzu zure gorputza nola egina den eta nola erabili eta nola mugitu ondatu gabe. Askotan deitzen diogu, jende batzuk deitzen diote tai chi meditazio bat mugitzen. Askotan ikusten ditut ni jendeak etortzen dira bizkarreko mina okatelako, o belaunetan, o lako asunto bat fizikoa. Batzutan, izan daiteke lehenengo klasea, batzutan denbora gehiago behar dute, baina nabaitzen dute ere meditazio aspektoa daukala eta burua lasaitzen diotela. Eta aderantziz ere, jendea etortzen da meditazio baten bila, eta konturatzen dira oso nada beraien bizkarrentzako. Eta denok dugu behar hau? Denontzat izango litzateke ona? Denontzat da. Denontzat da eta gainea guk egiten dugun tai chia erozeinak aldu egin. Brusela instituzionala eta turistikoa pikin bat alboratu,
eta hiri ez ezagunena ezagutzeko gonbitea egin dit Olga, auzo afrikarra. Zurri, buzeta matonge hori ze esan nahi du horrek? Bueno, horrek esan nahi du barre egin, matongen zaudete. Ongi etorri polita auzora, ez? Bai, egia esan, bai, koloretsua ere, auzoa da bezala, ez? Kalean sartzen gehanen ere ikusiko duzue, hainbat ilapaindegi, kulturetxeak bezala funtzionatzen dute ilapaindegiak, musika etxeak ere, tabernak, dantzalekuak, bueno, hau ja beste ambiente beste mundu bat da, ez? Beste mundu bat da. Aspektu askotan, ez? Ezberdina. Bai, kongoleño asko dago hemen, baina, bueno, Afrikar asko orokorrean, batez ere kongoleñoak, historikoki auzoa horrela hasi zen, kongoleñok etorri zian. Auzo ordu sortu zen, baina gero etengabe etorri dira, ez? Baina, bueno, bain dauden nigeriarrak, senegalesak, beste hainbat Afrikako herrialdetatik etorritakoak. Egia esan, erakundetatik etorri eta beste mundu honetan sartzea, egia esan eskertzekoa da, ez? Kontrastea horrela. Seriotasun pixkat hori galdu eta hemen sartu, baina normaltasun pixkat gehiagorekin bizitzeko, ez? Normaltasuna esan duzu honekin lotuta, zer da normalago hau, zer da gertuago sentitzen duzu zeure lehengo bizitza igual horrelako kontestu batean? Batez ere Bruselan bizita, jende asko igual bizita elkarten inguruan, lanetik gertu. Egia esan hemen ere ez nahi urru, baina hemen aldaketa da hain handia, egia esan eskertzen dezula, normaltasun hori. Aberasten zaitu horrek ere. Bai. Eskatu dut horako plater kombinatu bat. Merci. Oiazko egoak, banana frijitua, hori oso tipikoa da. Bueno, superdintxua. Eta hauntza ere eskatu dut. Oso ondo. Oso tipikoa da. Bai. Bai, dastatu beharko dugu. Bai. Salsa izango da. Takit, kakauetaren hola pentsatzet, ez? Takit. Berdina da, ez? Bi berdina jarri guen. Bai. Probatu, eskine batean bota eta probatu. Bai. Aher guzti irutzea izu. Zer, topa? Venga, urrengora arte. Eskerrik asko. Brusela agurtzen hasi behar dugu, eta zentrora itzuliko gara, ea Mikelek handik jarraitzen duen. Eta Peio, hau, ez zaizu ezaguna egiten? Bai, hau maneken pisaren arreba ez bada? Arreba ez dakit, baina bai. Esan liteke dela, lehen ikusi dugu maneken pisaren neska bertxioa. Ez da bestea bezain ezaguna, baina, bueno, nik uste dut hau ikustea merezi duela baita ere. Gainera kale nahiko izkutuan dago, ez dago bestea bezain hola biztan. Eta hori, ohitura da gainera, hemen ondoan txampon bat botatzea, desio bat eskatzeko. Egingo dugu hori ere? Ez oso zalea, baina... Tradizioa betetzeko igual, bai. Betetzen dira, zuk uste? Ez dakit. Nik ez dut asko sinizan saiatuko gara. Buruan duzu? Pentsatu dut, bai. Lehengo maneken pisaren ari da, pentsatu dut polita izango litzatekeela munduko bomba danei pixe egitea gainean. Ez? Ederra! Zurekin bateranik. Bi eta hiru. Bai. Bueno, eta behin desioa eskatuta, igual zerbezatxo bat edateko unea ere heldu da, ez? Bai, nik uste dut merezi dugula, bai. Gainera, kalea proposean gaude, kale honetan dago Delirium Tremens. Mitikoa, bai. Bruselan dagoen taberna mitiko eta handienetakoa. Erakutsiko diazu? Bai, goazen. Hala. Zerbeza hemen, Bai, pila darra, bai. Ezberdinak. Ez dakit zenbaki zehatza, baina uste dut 375 baino gehiago badirela. Hala, urtean, egunero zerbeza ezberdin batean dezakezu. Hori da. Egin duzutuk hori noiz bait? Ez. Ez, momentuz ez? Ez dut lortu, baina saiatu bez egia esan da. Igual 10 edo 12 probatuko nitu, baina gehiago ez. Bueno, reto polita duzu, aukeran. Bai. Gaur hasi nahi baduzu, hasi gaitezke ja batekin, Bai. Aizu, horrelako garagardoarekin editu lehike, bat hemen bizitzen, Zaz modu bergarako gazte honek? Oingoz behintzat hemen gelditzeko asmoa dukat, bai. Gustora nago, leku atsegina da, eta liberan ez dago Euskal Herritiko oso urruti.
Adibidez, ez dakit 2 ordu edo dira. Bertan zaude mundu batera edo. Bai. Orduan daukat kanpoan egotearen abantaila guztiak, baina aldi berean etxera bueltatzeko goa daukaten, ez da, zaila. Eta hori orduzu hori garrantzitsua da zuretzat? Etxera bueltatzea? Bai. Bai, noizean behin bai. Sarri ez nahiz bueltatzen egia esan da, urtean behin 2 aldiz gehienez. Baina bai, garrantzitsua da noizean behin. Ez du, plazarra izan da benetan, Ez du ezagutzea eta Garagordo honetarainoko bide hori zurekin elkarbanatzea haizu. Hau gure saria, beraz. Hori da. Ni maneken pisa bezala nago une honetan ja Garagardo tema honekin, baina, bueno, haizu, osasuna. Eta ikaintxegi. Vale, ongo ituk. Bagoaz, Brusela. Abientot edo nahi baduzue, totzins. Bagoaz, baina ez triste. Bai baitakigu hemen ilusioak iraungo duela. Kasik beste gauza batzuk bezala. Eta zoriona txampon baten truke iritsiko zaigula. Bagoaz, jakinik euskarak hemen baduela etorkizun txiki bat. Eta auto elektrikoz, edo oinez izan, urruna llegatuko dela.